Bai, Amparito. Bai. Laurogeita bi urte betetzear dituen arren, oroimenean ondo baino hobeto hiltzatuak ditu garaizaharragoetako oroitzapenak Amparito Arregi Irastorza Antzuolarrak. 1936ko gerraren ondoren jaioa, bete-betean bizi izan zuen frankismoko diktadura garaia, haurtzarotik helduarora arte. Herriko aldaketen testigu izan da, belaunaldi gazteagoek ezagutzen ez dituzten gertaeren eta ohituren lekuko. Argi du hori kontatu ezean ahanzturan geldituko dela, galduta. Bizi izan duena kontatzeko asmoz, etxeko egongelan jaso gaitu, eskuzabalik. Fokoen artean bada ere goxo eta lasai, natural. Han ibili gara kontu kontari, Amparito Arregi Irastorzarekin. Bueno, Amparito Arregi Irastorza, kaixo, eskerrik asko gu hemen jasotzagatik. Gaurkoan hemen Zurrategi plazan gare, Antzuolan, Antzuolarraza, jaiotzez, bueno, Bergan jaioa. Ziero Antzuolarra. Ziero Antzuolarra. Hemen Zurrategi plazan biziza azken jondaneko urte askoan. Datorren urtean 30 urte. Baina danadan, haurtzaruan ez, bizizinen kontxan etxian. Eta piku urtean kontxan etxian, eta gero beste isa 20 urte Antiguan. Eskonduta Antiguara eskondu nintzen, ilaturako pisutara. Hor pixkate haurtzarora ingu salto, errepaso bat edo itxeko pixkatxo bat, esan du 1942an jaio zinen zeu, orduan gerria bukatu berritxan, baina diktaduran zendeten. Zer nolako oroitzapenak dauzkatzu orduko atxikitxakoa? Ez ginen enteratzen diktaduria geunkanik. Gu bizi ginen normal danok ondo. Preguntatze gontzan amai, ama, zega, frankista gagu eta. Gu ez alde batekuak eta ez bestekuak. Gu politikai ez da komeni, politiki ez da ona. Hori bagenkiun zehoz ezala, baina bestela ez ginuan ez. Hola zen, ipinizozkoen bizimodua, eskolan disiplina bat, eta gero elizia, elizako funzio danetara jute ginen. Gu novenak, de la Milagrosa, del Sagrado Corazón, novena danetara. Domeketan, 10etako mesia, misa mayor, 10etakua. Eta gero atzaldian bizperak. Eta gero azion katolikia, umetan, emotezozkoen baino sarrauak, akordatzen ez, Asunción Olabarriak eta emotezozkoen, azion katolikia. Hanbe orazinuak eta ikiste ginuan, euskeraz, agurrerregina eta horrek euskeraz, azion katolikan ikisi ginuan. Horre, lehen eskolia aipatu dozu, hor 6 urte bitxartera artez, Antzuolan eskola txikixan zineten. Nik uste 3 urtekin ero, 3 urtetik 6 ero, eskola txikixan Maria maestra txikixa esate jakon, jute ginen umiak, oso ondo pasatzen ginen, nahikoa jolas, eta, esoskun demanda itxen gu jolasian ibiltze ginen, baina preparatze esoskun eskola hundirako, preparatze esoskun, erakuste esoskun, kontar hasta 100, 81, 82, umedanako lajartze ginen, fanku txiki batian, da gero, enero, febrero, dana, eta gero, primavera, verano, otoño, invierno, horre danak ikesi ginen, da gero kantua be, gogoan daukat han ikesitxako kantua, Kristorenak era, Kristorena betiko izango gera, Jesusek esaten dau, zerura joateko, ura zuen esanak ondo egiteko. Hori eskola txikixan, ikesi ginen 5 urtekin. Horre, oroitzapen politxak dauzkatzu bintzat, ez? Eskola txikikoak eta hor pentsatzen dut, adin horretan be, gero bizitzia eta be, eskola azkanpo kalian ingo zinuela asko, ez? Jolasian itxik ginen asko. Eskola hundira 6 urtekin aurra izen zen losa bat netako, eskola serixo aurra, triste aurra,
negarritxen eman. Da, neukan aiztia mailuz, 12 urtekua, da ni 6 urtekinan, da, a ver Mariluz, a ver lo que le pasa a tu hermana. Eta aurra, esotzan grazia ikingo, baina ni beti negarrez nenguan. Oso negarrazko indakoa naiz, Oin ez dotitxe, baina negarrazko indakoa naiz. Eta pixka berriz Haurtzaro hortara salto egin ja, zelako oroitzapena dauzkatzen kalian jolazian, eta ez, aipatu duzu, igual maristak zeren ordu hartan, lehenengo esango zut, oroitzapenak egon ziren, hemendi pasatzen zen trafikua, kamioia asko pasatzen ziren, Beasain Durango, Carretera General, kamioiak, eta gero iluntzitxan pasatzen ziren kamioe handi batzuk, apeak ez tozu jakingo zerien. Etortzen ziren, Soriatik, kamioiak, ziren pinupuntak, pinuen arbolian, mehia erugat ezeben, Tolosara la papelera. Tolosa, eta pasatzen ziren kamioia handi xape, hori behakordatzen naiz. Eta gero egon zan, neskatxiki bat kamioiak harrapau zeban, gu umiak ginala, ondarretiz etorren, esango zut izena ala ez? Nahi izan ezkiro. Ez dakit, zan, Mari Mertxe Muguruza. Kruzau zeban ongi etorri paretik, ero gutxikora bera eskolara, eta kamio handi batek egon zanan aparkauta eta daukago guan ipintze zebala. B kamioiak ipintze zeban. Bueno, guretako izen zan, un trauma. Zatitxutala, zeban umia. Eta gero beste asidente bat egon zan, guk 10 urtero eukiko ginuan, beste neska bat hil zan. Autobus dela Bergaresak atropellau zitsuan 12 urteko neska. Martinen Panaderixako ondoaretan, harrapau zitsuanan, bat hil da bestia grabe gehatu zan. Da hori zan, esango zut izena ala ez? Bai, bota. Begoña Lete ondarrekua. Da nere lagun baten lehengu zinia zan. Eta bestia Maria Arantxa, aurra grabe gehatu zan. Da aurra behizen zan, bueno, Antzuolan. Herritaldako kolpia ez? Claro, biziginan dana herriko jendia esan, oingua, kanpoko jenteik etzeuan, dana herriko jendia eta, bueno, akontezimentuak izen ziren tristiak, gure txikitxan. Horre, Zumarrako kazetari batek be idatzi zeban, ez? Antzuola bazara trafikoan bideratza. Eske, etortze ziren goitxik, Antigualdetik kamioiak eta Tellerianetik kamioiak, eta jote zeban bozina zua eta goikuei esateko ontzan. Hola itxe gontzan. Gehatu era itxe ginuan goikua, eta bekua lekua laga, eta hola itxe ginuan. Trafiko bideratza orduan. Eta hoxe, Zumarrako korresponsal batek eskerbidu zeban. Hay un pueblo guipuzcoano cuyos moradores son todo amabilidad para los que circulamos por estas carreteras de Dios. Hombres, mujeres y niños, todos ejercen de policías de tráfico. Ese pueblo es Antzuola. Bueno, ondo akordatzen zara. Hori izen zan gero, Tolosako alkatia. Horra ipatu du, pixkat Haurtzarua eta, baina, eskola txikixa, gero hundixa bebai, eta 14 urtekin, ez? Bai, 14 urtekin gustora nik urten izan eskolatik. Buf! Baina aurretik, 12 urtekin, komunioa itxekin joan, komunion generala zan, más, konbidauak etxera, eta... Eta 14 urtekin hilatura zera joan zineten asko bintzate lanera emakumeak kasu honetan gehiagoa. Hilaturia izen zan Antzuelarako una bendizion izen zan, Zeratik, orduan ezeguan emakumean dako eta ezeguan, nahikoa ondo ayuntamentua portau zan, hori konsegitzeko fabrika hori ipintzi Antzuolan. Lehenengo pausua erak emango zeben. Terrenua eskintzeko bintzet, da gero bergako industrialak ibini zeben, da, bueno, junginan gazte danok, araxelanea orduan danak hartze zeben, 14 urtek itxeko zain, lana eskatzeko. Da, Antonio zan responsablia, eta Antonio, 14 urte inditxut, eta etorri, alako egunetan etorri. Lehenengo egunetik seguridad sozial, lehenengo egunetik una fábrica seria, en ese sentido. Hori Antzuolako emakumiendako be importantia izango zen, ez? Eta gero mutilape gaztiak asko sartu ziren, lehenengo pausua hilaturatik, baina gero jendia kolokau zan
beste modu batian kooperatiba sortu ziren, Goizberrapek jende asko hartu zeban ilaturatik, eta beste fabrika batzuk bai. Masterreka eta bai, gerora etorriko ziren Antzuelara, Masterreka lehen bergan zegoen da. Eta gero handik banan, beste lan hobiak. Eta gero eskontzeko jendiak andrak urten itxegin, neskadanak eskontzeko urten itxe zeben fabrikatik. Orduan izen bia zinan una buena ama de casa. Jakin bia zinan, ikeste ginoan kosinan hotela zan. Jostera jute ginen, Dionisienea eta Nikolasanera josten ikestera. Preparadas. Hortarako, ez? Etxeko andra izateko. Etxeko andra izateko, etxeko andra onak, urten zeben, etxeko andra onak. Orduan jornal batekin etxia ondo eruate zeban emakumia. Da hartien diru pixkat aurreratu. Esan da daukazu, ez? Ordu hartan emakumiak nolabait zientzia ekonomikoak edo ziela, ez? Danaietaratzen zen zuela. En ciencias económicas. Neikua, ez? Aprobetxatzeko gauzei. Bai, jornal batekin gauza asko. Pasatzen dana etxian, ez geunkan, oin da etxia beteta dauzku, en cosas innecesarias. Orduan, otezan, txokolatia, azukarra, olixua, kafia, ardaua beti, ardau etxedanetan, keixenetan otezan, bazkaltzen ardau pixkaterat egin nuen, umetan bai. Eta kafia beti otezan, txapia otezan, zua, eta han kafeteria otezan beti. Baina 100 gramos de kafe ez dakizema denporarako. Ondo aprobetxauta hori be. Atxikoriak initxezan. Hor pixat, oitxuretan eta sartuta, hemen Antzolan ja pixak gaztiagoak eta zinetenian egoten zan, ez? Txuntxuna, granulia bai. Gu kuadrilia gure lagunak, ilaturia laga, baina gero geixena lana indoue. Gure lagun bat juntzan moja. Beste batek Donostian ikesi zeban pelukera, eta ipini zeban pelukerixia modernua Antzuolan, ilaturia martxan zeuela, are pelukerixia zeukan. Beste batek eskonduta gero Andereño izen zan. Andereñoa izen da Antzuolan urte askuan. Nik ipini neman karnizeixia. Baina aurretik ineban 3 urte, transportes lete, iraeta, ineban kargia bilau, Barcelonatik eruate zeben Barcelonara Plasenziatik, gero Barcelonatik ekartze zeben, lan horretan ibilin izan 3 urtean. Eta gero 70 karnizeixi ipini neban. Eta gero beste lagunape lan hain zeben hemen Camacho Pollero eta hemen lan hain zeben beste lagunape. Asi que geixenak lan hain ginoen. Jarraitzu zinoen. Jarraitzu ginoen lanian. Horre, lehen aipatu bezala, oitxureta eta jonda berriz esaten ginoen, ez? Plazan egoten zala txuntxuna, gramolia... Bueno, dantza intxe ginoen, como mejor que nadie. Dantza intxe ginoen txuntxunien txiki-txikitxatik plazan dantzan, gero gramolia, gramolan bai, gero etortze ziren txara anaia jasbanakin, da erromeixia, eta mutilei kobrau itxezotzen, dantzan zen den mutil batekin, eta kobradori etortze zen, eta ipintza izotzen horrezek papelito bat, horraztxo batekin, da kobratze zotzen, obi peseta, o dantza itxiarren mutilei kobratze zotzen. Eta gorlako erromeixan, eta eluzuko erromeixan, da erromeixan itxezienak, zeuken kobradore bat, eta batek kobrau itxezotzen mutilei. Dantzan, da etortze zen, eta ipintza izotzen. Gero bergaldea bez, bergarara asko mugitzen ziren zeuek gazte garai horretan. Oso bergarrak izen gauza danetarako, danetarako bergara. Gauza danak erosteko, dendak zeren da, eta gero zinera, 13 urtekin ero hasiko ginen alzine eskolar. Batzutan oinez jute ginen, gero zegoen autobusa lauretan, eta 9etan etortzeko, domeketako kontua da hori, domeketan. Eta... Zinera, domekero jute ginen zinera. Eta gero dantza, plazan, con la banda de Bergara. Importantia, hori. Que bien. Zela izaten zen dantza horrek eta zela antolatzen zen? Itxe ginoan, neskak urtetze ginoan dantzara, eta gero mutilen batzuk etortzen jakun, da dantza itxe ginoan pieza bat, eta 3 pieza egin da, deskanso. Pasiatzen goraino, alde batetik. Adios, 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 gero beste kaldetik buelta. Gero azte esan atzea eta atzea 3 pieza egin da. 9etan etortze ginen Antzuelara,
eta gero Antzuelan artien dantza itxe ginuan, eta gero mutile batzukin kafi hartzera, eta holkotxe bizi modua. Ona, diru gutxikin baina. Guztua zeuek ez? Bai. Horre, adios esan dozu, adios esaten jatzuela, elkarri orduan agurretzen. Agur berokua zan, agur Bilbon esate zan agur. Hemen ez, hemen adios, da erderia. Erderia, hori inkulka usozkuen. Etxian da, nahiekin da, euskeraz behitxe ginoan lagun artian baina erderia asko, Gero hartu dozu ez? Eskoliak. Doktrinara jute ginean da elizan euskeraz, Leandrokin da doktrina eta euskeraz ikeste ginuan. Baina bestela eskolan, erderia, bakarrik esatez oskun euskeraz burugorra. Hori irakasliak. Hori irakasliak euskeraz esatez oskun. Bea, euskalduna izango zan. Euskalduna donostiarra zan. Maria Josefa Zugasti, oso maistra ona zan, Ni ez nintzen izango alumna ona, baina bera maistra espeziala zan. Eta inkulka usoskun asko baloriak, los valores para vivir en esta vida. Asko inkulka usoskun. Ondi funtzionatzen da benak. Funtzionatzen dozku asko. Eta pikuteria izetia eta hori guk lehen txibatia eta hola pikutera esate ginuan. Esa es una pikutera, desprestigiada. Alakoik ez zegoen, ez? Alba zan behintzat ez izan. Ez, hori zan oso zatarra zan, gure ingurua mintzet, gure lagun artian da, hola. La pikutera, no, ez zeukan prestigioik. Horre, lehen esan dozu baitxa, ez? Zeuen lagun taldian lanian jarraitzu zinuela askok, kasu honetan zeuke arate gisa zabaldu zinuan, 70an izan zane hori Jose Marikin, zeure zenarrakin. Nire gizona zan, bersolarixa zan. Zan, Iribar esatezotzen bergan Antzuelan bekorrota. Gure koinatuak zeuken merkauan benta de carne congelada. Eta eukitze zeben jendia oso merkia zan, eta, klaro, ez genden oso preparauta karne kongelada eukitzeko frigorifikuak, eta ere biazemen kongeladora formalak, eta hain ondo preparauta ez genden, baina aile hau zan un jendia oso ondo hartu zeban, merkia zan da erositxe, bergan saltze zeben izugarritxe, erak esan zozuen, ipinizue Antzuolan lokala daukuzue eta ipinizue Antzuelan. Antzuelatik jente asko etortzen da, eta hola ipini ginuan, preparau ginean puxkat, erekin, eta baina nire gizonak hilaturan segidu zeban lanian. Aldi berian bixetan. Gero nik beti eukineban bateon bat, azkenengo eukineban 8 urtean, Zumetako marikontxi eukineban lanian, arek danetiz egizien, konejuak, tripo txagarbitxu, bueno. Zan, ni baino karnizera hobia. Hale praktiki egiko zan, ez? Bai, eldu itxuzo zan lanai, eta oso ondo ibilin izan berakin, 8 urtean zeban erekin. Ordura arte aragisa eta behaz asko etzan jango, ez? Etxetan eta... Etzan oitxure egin guk jate ginuan hastian behin domeketan aragisa. Esaten da aragisa, gu aragi bari hasitxakuaga. Domeketan okela esatitxo bat tomatiakin. Eta bateon batzuk hobeto bizi ziena, baina 80% hola, domeketan bakarrik. Hastian jate ginuan potajia, arroza, eta gainean bakailaua jatezan, bakailaua. Mezi dago esatia honetala, bai. Bueno, holako urde izatitxo bat tomatiakin, eta gero jate ginuan, hastian behinero toila, nik ez dakit, toila, arraina, eta gero beste merkienak izango ziren, eta gero beste arrain bat jate ginuan papardo, esate jakon. Eta zan, olakotxe bisiguan moduko bat, eta azal, oiluna zeukan da azalak entzezotzen hola, eta rajakin, eta aura saltza berdian jate ginuan. Merkienetakoak izango ziren. Baina orduan esaten dutzu, ondo gobernau eta bizi ginala. Ondo. Eta hor gero arate gixabe, esan daukazu, herriko ekonomixiakin bat zijoiala, ez, aurrera? Nik eruan eban karnizeizia, segun la ekonomia del pueblo. Lehengo karne congelada, gero aura suspendidu zeben Argentinatik bilatzen zeben, da gero ez hemen bialtzen,
eta gero hasi ginen behixa. Behixa bezaltze ginuan. Ondo saltze ginuan behixa, baina gero jendia lapikorakua eta asko gogorra zan nokelia. Ona zan osasunan dako, baina puskat tiesua gehatze zan. Eta gero aurrabe, gutxitzu hau saltzen, gero hasi ginen txalakin, txarrixa, aurretik ardixa bezaltzen eban, idezente. Ardixa, jendia jatez eban, aberren pinioin jendiei ardixa. Eta da, rikisimo. Ardixa saltzan oso ederra da. Baina, bihundu inbia da eta jakin inbia da gertatzen. Akabera baeko lana ez? Eta oilaskua gero asko saltze ginuan oilaskua. Asko oilaskua. Danetik. Akabera barekoa ez? Lana zeuena. Bai, akabera barekoa. Karnizeixiako lana eta basarriko lana esatezeben sekule ezala akabatzen. Eta gero, zenba modutako jende, gero poliki jendia kanpotik hasi zan antzuelara etortzen, nire negoziorako oso ondo etorri zan, kanpokotik jendia, bueno, zema gente. Eta, bueno, ondo. Migrazioa ez, esaten duzu horre, ez da estremeñuak. Estremeñuak, lehenengo etorri ziren gu hilaturan, dela 14 urtekin hasi ziren lehenengo hilaturan sartu ziren neskak, estremeñak, eta ni gustora egoten izanaren kontuekin. Gainera zekisen kantuak de Antonio Molina, eta, bueno, nik enkantada egoten izan. Gainera, kultura diferentia, erak guk urtetze ginuan dantzara bi neska. Eta erei etara itxesotzen bastarreti mutileak. Eta gero nobixua bilatze zebenian, amak ondoren jutezan, amak zaindu itxesotzen. Hori ezin ginuan konprendidu ama gure zain egotia, ama erromeixan, aber. Zela leikien, bez? Zela leikien. Horre, arategi izan dabe orduan jendiakin gertuko izango zen harremana, ez? Neikua gauza jakingo zinuzten, da sekretuak eta bepentzatu baiet batzutan be. Danetik, jendia zautzen nemanik eta neri berak ez da, baina, bueno, danetik itxe ginuan, etxia bilau jendia, oie, ya sabes de algún piso, oie, Amparito, esto, lo otro, eta, hola, pisu bat bezaldu ginuan marikontxiketanik. Batek saltzeko zeukan, eta beste bat genkiun erosteko, eta inginuan de intermediarias. Bitu. Bai. Ondo. Pisu bat, eta gero afai bat pauso zuen. Biharrian zegoan nahi lagundu, ez? Bueno, bai. Altzan dana. Eta gero azkenean, bueno, 30 urten goztian, 2000an itxi zinuen, baina kasu honetan alabek. 70-2000ara eukin eban karnizeixia. Orduan, neskape nire alabak eroskin zebitzen karnizera bixak, eta lan askokin zebitzen. Eta gu, bueno, ondio ez ginuan pentsatzen lagatzeik, baina hasi ginen, nik anima gutxizon notzen, peni emotezostan niri negozioa beste baten eskula atzia. Bueno, ez neban soportauko. Nik nahi neban etxekon batek. Etxian gelditzia. Etxian gehatzia nahi neban. Eta neuk anima honetzen. Saltzen dozuela, saltzen dozue. Gizona lanien dauzkuzue, animau zaizte. Eta pentsatzen egon ziren, da, bueno, nahi gozue ontxe. Da, ez geunkan pentsauta, hain rapido. Ja. Eta nik neukan 58 urte. Lagan eban nian lan nahi. Oin pentsatzeka gazte. Ja, gazte ez da? Bai, oso pentsatzekat. Eta nire gizona zeukan, 62. 62. Lanai lagontzan da. Ez ginuan hain ondo pasau, zeatik gero bakas lokas. Da, egon zan, etapa bat txarraua, karnizeruen dako. Bueno, eta hau nenguan nian egunero, eta kosta jaten erie triste hon izan, triste. Karnizeiziela eta triste hon izan. Utzune bat edo, sentidu zinuan igual edo? Bai, nire gizona eze. Nire gizona... Ja niko egin da, edo? Bai. El padre, ¿qué? Esatezotzen biak, que no aparece por aquí, karnizeizian esatezotzen. Nire ikuste zotzen puxka, pero ¿qué? El padre, ¿qué? Esatezotzen da, ez? Preguntatze zotzen, baina lagain zotzen eren martxan. Erugaten, eta ondo da hori. Eta aukera hon bat zen zeuendako ez, igual antzolan eukitzia negozioa bera edo, eta oin zeuen. Bai, gero, erageatu ziren danakin, ezgontzan erregalau, erregalau ezgontzanin. Zeratik, bi lokal, orduan bajuape oingo moduko
prestigio barik ezeren, orduan bajuape dirua balio zeben. Eta, bueno, hartu ginoan diru bat geu autonomua pagau eta urtetxo bat zutan bizitzeko, gero, hasi ginean jubilazioa kobratzen. Casi es nuestra película. Bizitza, ez? Bizitza, bai. Ibilga pixkat atzeko lehenauko kontuei begira, eta gaur egun zela aldatu da Antzuola, oitxurak zela ikusten dozuzuk. Ziero, baina jendia nik ez dut geizki ikusten, ondo ikusten dut jendia. Hobeto bizizate, oin pasatzen dana 2 jornal bia diela bizitzeko. 2 jornal, Andria eta gizonak. Bestela, lehen nau biziginan jornal batekin, baina oin imposible. Ez ondo bizi da jendia. Zeongo die situazioak, hori beti existidu da. Nik karnizeixia neukanian be batzuk ezien ondo organizatzen. Baina beste maiorizia bai. Zeu igarriko zinuen ez, aldaketia zeuen bizitzetan eta? Bai, handixa. Txarrerako ez oberako, beti oberako. Beti oberako. Karnizeixan be, hola. Hola, unzan ekonomizia erritua. Kooperatibak eta oin kooperatibak ondo, eta orduan diru ipintzen jendia kooperatibetan, Orduan, Cuesta Arriba zan, enpresa bat ipintze zebanak eta kooperako izpertuak eta be, hombre, diru ipintzen, ez oingo moduan, oin kobrando beneficios, baina orduan ez. Jarri inbierrez, inalizateko. Claro, socios fundadores, da gero, diru bat ipini, eta gero, geixau bia sala, eta numetxetik etara biarra ipini, eta nik ez nahiz izen kooperatibistia, baina ingurukua, nire familizian dana kooperatibistak. Nire anai arrebak, eta nire arrebiat aiztiata, eta nire anaiak. Kooperatibistak. Kooperatiba salbau da behau, Antzuola. Antzuola eta ingurua. Eso ha sido el mayor acierto de don José María Arizmendiarrieta. Ese es un dios. Egisa, Eskertu arduan bere lana. Bai, eskertzekua da. Bera izen zan promotoria horrena. Ederkian parito, eskerrik asko. Beste zeo ze badauko esateko. Ez dakizeuk zerbait gehiago nahi dozun, edo zerbait nahiko zinuken esan, edo... Bueno, ez dakit, zezan. Ja urtia badoiaz, ni ja 81 urte indio datorren milian. Ondo enkontratzen naiz, baina, urtiak lendare. Ondo aprobetxata, ez? Familizei begira, hola xe bizizetan da. Ederki, eskerrik asko. Beste ben, gu hemen hartzeagatik eta kontu guztiak. Aber gauza danak ez dakit esan duen gauzak ez dakit. Bai, seguru bai. Bai, badakiuna mintza bai, zeus eskitunak kasu honetan. Eskerrik asko. Bai, ez horreatik, zuri. Eurrengoan behetorri beste historia batekin.